Hiru minutu gari. Bat erdi. Minutu bat. Vale. Venga. Aurreko hau izutazpin.
Zazpi eta erdi, vale. Aiaten 12 minutu oso ondo doatu aizea pintza eta aukila txapela kendu nahi bazu oso ondo gari 12:15, vale. Aizea pintza eta aukila bezaltxa, txapela kendu nahi bazu oso ondo tozita digatzen egitea, tozita diberatzea, tozita erdi, oso ondo. Lepo egari, lasaitu, golpe gaizea, txapelak endo ibatzu, oso ondo. Venga, berroita gozta digatzen egitea, oso ongi, 8:45, vale. Aizea pizza eta okeia, eta ez altxa, Venga, behatzea egitzen egitea, behatzea, oso segundu behatzerako. 5 segundu behatzerako. Haupa, aizea pizza eta okea, ez altxa, gari. 9 minutu, vale. Venga, beste 10 segundu, gari. Oso ondo, 9:05, beste 5 segundu gehiago, la orden 15-tiko. 5 segundu gehiago, aizea pizza eta okeia, Aizea pizza eta okeia, 15, gari. Eta hogei. İşte izan bazarra. İzan bazarra. Altxa initu. Altxa initu. Altxa itzea, bueno, izu. Okeia da. Rekord. Zenbat? Zali. Zenbat. Ostia puta. Ostia puta. Ostia puta. Esta sale más de polilla esta salida, Esta va de polilla. Atento a Luna, por si te ibas al suelo. Barritura? Barritura? ¿Dónde estás tú? Soy yo.